denok euskaraz. Orain bigarren mailako LH2ko A gelak itxasontzi baten abestia dantzatuko dugu. Beraz aurrera. Gelakoak rosa bestia dantzatuko digute. Bigarren bekoek unibertsora bidaliko digute, unibertsolaria. Errealaren mendeurrenaren eserkia eskainiko digute. Ikastola abestia dantzatuko digute. Goazen abestia eskainiko digutenak. Abestia dantzatuko dute. Esa yo su
bizi nahi dut abestiari ekingo diote. Mamma mia dantzatzera. Bekoen ordua iritsi da, Los del Rioren La Macarena abestiarekin. Abesti honen ondoren, Coconut Tree abesti modernoa dantzatuko digute Bosbekoen. Orain, seigarren mailakoen ordua da. Seigarren akoek gogoak abestia dantzatuko digu. Guazen Rosa abestiarekin. Rosa, paserico la rosa.
dantzatuko digu. Hirubekoek goazen berriz abestia dantzatuko digu. Laugarrenakoek lau teiatu. Sí.
zaizuelakoan, aste santu polita pasa eta euskaraz hitz egin. Gora Xulak eta gora Euskal Herria!